Ta lehen hori, aipatu dozu, queerra zarela eta queer pentsamendu hori azaldu pizka bat. Zen nik uste dut, jendeak orokorrean ez dakila zer den hori. Ja, total. Bueno, baino... Nik bez nekien, Ez nik es que zaila da, bilatu nuenean egin behar izan nuelako gauza bat Bizkaia irratian, eta begiratu neban, eta esan ai, ez neban pentsetan hori zala. Claro, es que queer en plan kontzeptua eta hola hasi zen 80 hamarkadan gehien bat Judith Butlerrekin, eta, bueno, teoriak, ez? Ta zer da queer izatea? Da azkenean nik erabiltzen dut gehiago alo LGBT komunitateatik, en plan, igual daude gay normatiboak, adibidez, oso gay cis heteroak, oza, gay cisak dienak, heteroak ez, claro, direla supernormatiboak, denbora guztin, alo baita ere jarraitzen dutela bere bizitza oso heteronormatiboa. Orduan, hoietatik ihes egiteko beste kontzeptuak daude ez, marika, travesti, drakuinak, eta hor gaude queerrak. En plan, ateratzen gehala normatik, cis heteronormatik. Eta horrek ez suposatzen da zuretzat. Osa, kolektiboaren barruan ulertzen da hori? Ez da ulertzen. Ez que hor dago arazoare, bai, ez? Eta azken urteetan bai, Osea, 2018tik eta hola super ondo, en plan, bueno, hobeto. Bai, hobeto. Baino, bai hori da, osea, nik erabiltzen dut, en plan, queerra naiz, pixka bat norma horretatik ateratzeko, ze baitaren plan, plumarekin eta hola, zaila da. Ez da berdinen plan gizon bisexuala izatea super heteronormatibo, super maskulinoa, edo marika bat izatea, eta hola jantztea, claro, eske hor da gauza. Eta zure kasuan? Ez que, niri adibidez gertatzen zait, ez nagoela, azken bola hontan, alako elkarrezketatara joten ezenean, beti esaten diate, zuzer zea. Ez que, baina hori adibidez, mutila bai naizela, baina homosexuala, lan hau erabiltzen dut, bai batxutan, izaten naiz askoz gehiago travesti, oza, mutilaz bezala, hau baino, oza, ez dakit. Jo, ez que ez naiz, nago gainera, adina batetan oso ez naiz gaztea, ez naiz zaharra, ez naiz lodia, ez naiz argala, ez naiz emakumea, ez naiz neska, ez naiz abeslaria, baina irudizkat dauzkate markatuan, ez naiz argazkilaria, baina 17 izari irabazegin ditut, ez dakit beti, nire bizitza izan da, ikutzea leku guztietatik, eta nire bizitza egitea. Eta batxutan, izan naiteke, oza, ejutea etxetik, como un puto kuadro, eta gustatzen zaidalako, beste batxutan ematen dut franziskano bat, baina gero lan egiten dut horrela, orduan, pixka tateatza, hori, mugida guzti horretatik. Izatea nahi dezuna... Askea. Bai, askea. Hori, queerra azkenean, hori, eske englobatzen ditu kontzeptu guztik, ez? Esate duzu queerra eta jazta. Hori da, igual, ez? Arazo askoren soluzioa, ez? Bai. Ze, zuei, oza, noiz hasi zineten zuen pertsonaia ateratzen? Oza, esaten... Es que, claro. Zeure ez da personaia, ez da? Es que dira igual 10 pertsonalitate ezberdin, ez nireak. Es que esan dezun, es que batzutan nola juten naiz, eta beste batzutan superpunkarra. La pirrien esencia da bakarra. La pirri en plan sare sozialetako eta hola. Eta zer dauka zuretik? Es que igual hor muga ez dago, es que ez dago mugarik. Ez dago mugarik. Claro. Egitea nahi dezuna, momentu bakoitzean. Osa ez da berdina sare sozialak eta gero errealitatean nola gehan, bale. Baino, eske sare sozialetan eta hola, ni naiz... Bai, baina, gauza da. Osea, ez duk esan dizu ez, pertsonalitate asko dut eta egun batean antzela jun. Gaur zozen bestela eta beste egun batean eskogutaren kamiseta batekin. Hori hasi zen aurreko urten, Bueno, orain dela 2020an edo la. Noiz hasi zen. Konfinamendua eta gero. Osa, noiz hasi zinen zeure buruari, zelan guztetan jatzu besteek deitzea? Lapirri edo... Nik beti esateet, en plan, ez ezagunei lapirri. Bai. Gero, ezagunei, bale, Pablo deitu, baino ni naiz lapirri, osea. Eta jendea galdetzen du, En plan, baino lapirri, baino zuri izen, osea, benetazko izena, lasaitu, osea, lapirri eta listo, eske... Horein ezagutu zaitut, listo. Vale. Ya está. Eta noiz, Pablo izatetik esan zen. Konfinamendutik, eske lehen superjurruan nintzen, Bai, bazinen. Nintzen superhoro. Nik ezagut zintudan horrela.
Ez zara gogoratzen, baina bai zutaz. Bai? Ai, ze pirrileratan. Bai, aldezarrean egun batean. 2000 eta... Emeretzin? Ez, pandemia eta gero. Uda hori. Justo. Eta zinen Es que, ziararekin eta... Eta Ze ona. gantzale mutil batekin. Ez da egiten Beste ordenarik. mutil Guau. batekin, bai. Bai? Eta egon ginen... Sinetela ahora, fuego. A fuego, fuego. Eta ezagutu ginen hor. Eta zu zindoazen esan ez bezala, jurru. Claro. Zinen punki bat. Bai, punki Bai, bat. aber jarraitzeet, izaten beira hilea. Eta hola. Jauzean da, zeperita. Eta txuparekin, ezaki zer gainera nire txupa, eske, klaro, horregatik enduziaten Twitterra aurrek urten. Zergatik? Txupagatik, zerakat txupa bat, Akaf. ez, eta kat jarrita, en plan, atzetik, kill terfs, punkis queer. Ja, eta hori detektatzen du... Bai, Twitterrek detektatzen ditu, en plan, argazkiko testuak. Jode, zelan doan algoritmoa. Bai, Ja, ma. Eta Eta orduan bai. pandemia eta gero, ez? Hasi Bai. zen zuk esan Hori. zenula, jazta. Ze- Izango naiz nahetena, eta jantzuko naiz Bai, naheten bai. bezala, eta punto. ze zaila izan behar du, ez? Lehenengo gunean, pues, janstetik, normatibo janstetik. Claro, hortik urte- batez ere familiakin, Bai. Ze gero lagunak ta hola, eta nire ez... Kalean agian errexago. Kalean baino segun Bai, ze, claro, bai, kalen, claro. Ikatzen super ondo, ez, hola jutea ez dakitzer, baino gero bai etxera bueltatzean ta hola, kontuz. Bai. Baino, bueno, familiakin okerrago. Osa, gurasoak ta hola, jo, Agian aldaketa Guaindik, handia guaindik. guztia. claro. Oandik, bai. Bai. Ze esan Ai, nahi ama. dut. A ber, ez dute zer esaten sin más, baina igual miraditak eta edo hola aterako zea ez dakiten, pues bai, no sé, o sea, claro. Ba, bai. Ez dut erosi armairuan eukitzeko, ez? Esan nahi. Eta gogoratzen dozu lehenengo aldia, atea zinela normatik. A ber, eske baita ere egia da txikitatik beti pluma izan detela, ez? Ta, bueno, ta dazkat txikitako argazkiak travestiz, Jo, eske egiten un pilo bat nera monarekin, ze nera monak arropa guztia oparitzen dit. Osa, bere arropa guztia, bueno, eske Buah. maravilla Bai, batzu, wow, perlak ta guzti, osa, de todo. Eske nera arropa guztia nera monarena da. Ta beste partea berskakoa. Edo sein. Ze ondo. Así que, baino ez naiz gogoratzen, lehenengo aldia. en Bueno, plan, orduan esan izan traumatikoa. Ke Ta ba? non nos esan dotzu zeo zer? Noiz? Kaletik edo. Jo, Danetik, osea, ez da? Vamos, baino gauero, esan nahet. Bai. Ez da gauza bat alo justo Esporadiko, puntualki hilabete baten, ez. Osea, Eta- gauero horrela juten naiz, igual, eta 3-5 aldiz. Eta Baino ze- gau bakoitzen, Zer rollo. Ba, eske batzutan izaten dira gehiago alo marikon, bale? Oiek ikusten dira oso argi, ez? Osea, marikon. ze azkarrak. Ja, eske, claro, nik esaten Ai, diet, ama, bai. adibinoak. Justo, bai. Eske aurreko astean gertatu zitzaian, Donostiko geltokian. Bai, Twitterren jarri Claro, duzu. eske. Zer, ez dut. Hor nengola gainera txuparekin. Aurreko astean dinozu, aurreko asteko ez- hilabetean. Bai, ez dakit noiz. Lehengoan. Bai, bueno, bus geltokian etorri zen gizon bat nire atzetik, marikon. Denbora guztin. Claro, eta nik, buelta eman nun, claro, bai, osea, banaiz, oso ondo. Eta Ta hasi erantzun hori zen. ematen diezunean, osea, moztuta Ai, gatu ez, behar dia, claro, edo- eske gainera nik, eske ni hasten naiz ligatzen beraiekin. Beti, da jartzen naiz, baino zergatik esaten diazu, nahi dezu zeo ze. Potxondo. Etxera juten gehan, nahi baezu, ta lotxaten dia Pilo bat. pillo bat. Ta gero Ez que ez jarraitzen dia badute, Ez dia inan Ba, ausartak, gestuak. ausarta da hau izatea, Eske. eta horrela ateatzea da, bai, benetan ausarta izatea. Besteena da, ta hori... ikatzen gertatu zaizkit gauzak, baita ere botillekin, Ai, Alo, en plan, jotzeko eta hola, bai, Ja. kristalezko botillekin. Ikatzen. Claro, eta suposatzen dela toki seguru Claro. bat. Hori, En fin. kontatu hori, ze, adibidez, Bai. oraindik, osea, olakoak ematen diela, ez? Bai, jo, pillo bat, oza, aurreko udan adiez, negun lagun batekin, eta hasi ziren junginen pixa egitera eskin batean, ez? Eta etorri ziren bi mutil ikustean nola egiten, oza, nola egiten pixa, ez? Nere laguna neskazan. Bai. Bueno, eske hor montatu nun bat, Ai, ze ai, zeuden ai. behiratzen, eta hasi nintzen, ja, heteroak ziren. ¿Qué estáis mirándome el pito?
¿Qué? ¿Qué queréis, rollete? Eta jartzen dira, es que me encanta, me apasiona. Nei, me apasiona. Heterokin sartzea? Hola, eukibar da oso argi, ez? Bai. Eta indautza esatea, benetan. Eta, klaro, lagunekin nahola, sanaet. Baina ja bakarrik. Ui. Jogin eta zuke bai bizituzuelako egoerak? Ni ez nahi zan hain ausarta, eta beti izan da nerea, hori, talde Las Felinin azterakoan, eta bai, eta beti talde batetan sartuta, eta neu bakarrik, bai gogoratzen dudala, txikian nintzanean, beti, zean eskala mutila, nire neukan una luma, vamos, era un florero. Baina hori beti juten zea pixka, hau txarra baldin badago, edo jendea baldin badago egunero, azraetzen zea pixka eta aldatzen, eta hori. Baina, nerea beti izan da lana, eta gero, bai, nola nire lana izaten da astero ere, juten eiz horrela askotan, gero ja, juten ez guztiz kontrakoa batzutan, lasai joan egin nahi dut kaletikan, zer ez dela, bai. Baina, baitaren plan LGBT komunitatean gertatzen zaizkigu gauzak, esan nahi gertatu zaitik atzetik, marikak etortzea, gehiak etortzea galdetzera, baina ze generoa zea ez dakitzer. Gauza bat, bai, benetan. Ez diazu ez da izena galdetu eta ja zaude eskatzen en plan esatea nire sexualitate guztia, oza, mapa bat egiten ditut. Ez. Eski. Egon bar lukete debekatuta, ez? Daude galdera bat egiten direna. Zuzer zara, aia, ni, hori, nola esan, ja, hori da. Bai. Baina, gitzienez, eroan dozu arrotasunarekin, ez? Bai, ni beti, esan behar dut, beti... Zeran hasi zinen? Ez izan zen kasualidades. Bai, agertu zian las Spice Girls, eta bapatean, amengo tipo bati, bilboko tipo bati, bururatu zitzaion egitea las Spice Gays. Eta ni nintzen la del txandal. Osa, ni beti laudien egon ez, atletismoa egiten, eta atletismoa egiten zenun? Ni egiten nun atletismoa. Bueno, osea... Bai, Maritxa, 110 metros, bai, oso txarra. 110 metros bai, ez da, prakamotxeetan ez dakiz zer, naiz arabako txapelduna, oza, gero ni arabatarra naiz, bai, laudiokoa, benetan, egun horretan bakarrik korrika egiten zuten 2 pertsona, eta besteak izan zuen oso egun txarra. Arabako populazio guztiak, hasi. Bai, orduan, berak erabakizun egitea Spice Gays, eta, egin genuen hori, el konvento tabernan, aurkezpena, eta, unik juntzian Las Felinikoak ikustea arroioa, eta zazut, hau mesedez otor egin behar, egunen batetan gurekin zeo zer egitea, eta orain arte. Eta zelan sartu zinen ambiente horretan edo? Beti edo zure lengua aktuazioa, noiz izan? Bai, gu beti izan gea pixka eta ezberdinak horregatik, gu ez ginen... Ez genuen dotoreak izan nahi, edo ez dakite edo emakumeak izan nahi, baizik eta guztiz kontrakoa, pailazoak ez dakit beti jolaztea, eta sormenaren mundu hortan, zeo zer bat zegoen, nik guk hartzen genuen. Adibidez, arroparena ezan beti emakumea izatea, baizik eta edo bai pailazoa ez dakit zer, edo personai bat, ez dakit zer, musika, argazkiak, apurtzea ere generoa. Claro, eski hori da drakuina Oida. Ez que ez da emakumea izatea, drakuina da, justo kontrako, generoarekin puskatzea. Bai. Eta zer goratzen zu, garai hori oso desberdina zen, asko aldatu gara, edo... Edo batzutan... Bai, oain gaztea datoz... Claro, es que ni 2002koa naiz, 2002koa naizela. Zure ama naiz. Edo zure amama. Bai, aldatu egin da. Ni goratzen dut, egotea taberna batetan hori. Baileango tabernan, eta geneuzkan 2 pase, bata 10etan, gaueko 10etan, eta bestea ordu batetan edo horrela. Eta egotea, gure lana egiten, eta batean jutea publiko baten gana, ezertzea hori bere gainean, eta zatea, kitateak iketengun arma. Osa, garai hartan, osa, bai, gaua, Euskal Herria, mugimendua, polizia, hor sartuta gauez, osa, kristona, zan. Claro. Kristona, osa, movida.
Eta guztiz ezberdina eta beti izkutuan, bueno, oza, bai, lehengo aldiz atera egin ginela telebistan, izan, bueno, esan ziguten ateratzeko, eta, bueno, oso mozorratutak, gurasoek ezer ezakiteko, osea, etxean ez ekiten zu... Gurasoek ez ekiten ezerrez. Eta gero enteratu zirenean edo, zuk esan zenien? Ba, genera matzan ezakit 5 urte edo gehiago, eta, ja, bueno, jazten ginen, bueno, edo izena ja ezagunagoa zan, eta, bueno, bai. Bai, nik gelditu nintzen bazkari batetan hemen Bilbon esateko. Ez que nago travestismoa egiten, eta ya lo sabemos desde hace 4 años. No lo hagas mal, por favor. Ez, baina bai, beti horrela eskutuan, guztiz ezberdina. Gu ez geneukan ezer, referenterik ez ezer, adibidez hori makillajean hori ez zegoen tutorialik ez ezer. Adibidez, ni ikasteko nire makillaje egiten, joan egin behar nintzen, adibidez, taberna, diskoteka batetara, ez dakit, ordubietan, eta ikustea drag queen, hango garai hartako drag queenak, hori, bere makillaje egiten, edo hori, beti ikasten, bai, ikasketak zian, edo jakitea nolakoa zan bezitza, beti hor egotea bizitzen, eta hori. Baina oain datoz, indar haundiarekin dakizkite... Bueno, baina indar haundiarekin datoz, zuek ere baiatzetik lan asko egin zuelako. Egin dugu, pixkat zabaldu egin dugu. Ni ez naiz ausartena benetan, baina, bueno, bai, orokorrean eta hori taldeka egon geha gauza pilot egiten, eta Euskal Herria mailan, bueno, desente...